Nire eke bai zurtzako zuan, da esan duen Kastrajana hain junzuan abe, da gero buelto zuen baserrire. Da bai, eke kontetan joan, hartzabin hartu ero, garizero bajatzen zirela Durengora eta Birara, erroti hauela eta, da bai, parte bat, bertan iztagila, ero kendu ikutzila, ero dana erotaren guztiz zera gutetzen. Errota hori imaztarrena zuan. Seguramente Tabiran da imaztarren zuen. Eta hor jak Ibaizabal ikastola. Bai, nengo hori egoertzen bizkaten zelan etxon funtzionako igual, baina errota moduen edo bai esaten dizuen. Ordan hori kontatzen... Bai, kontatzen joan, holako eta berak zema negarreia ben, da zema terrazua hoben, horre joizan nien karaban honetan.